Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu labean erretako tomateak, tipula eta gasna ensalada beroa. Ohituta gaude beti ensalada hotzak edo epelak gastatzea, gaurkoan ikusiko duzue beroa atera behar dugu eta zelulako emaitza goxoa izango da. Udako baratzea, klima, laborantza, elikadura eta nutriziori buruzko politikak bir lerrokatu eta uztartu beharko ziren. Prestatu behar dugu labean eginiko tomateak, tipula eta gasna freskoa, ensalada. Ensalada epela izango da. Vale? Hortarako, mozten dugu julianan tipule eta jartzen dugu labean sartzeko. Jarriko dugu pixka gehiago. Olio pikin batekin. Eta labera sartuko dugu. 20 minuto, labe apalean, eta laurogei minutan, lako zarra. Vale? Aterako dugu tipula, labetik, jarraitzeko gure rezetakin, bai? Orden, honi, gehitu behar dugu gasna puskatua, gero tomateak jarri behar dugu gainetik, eta berriz labera sartuko dugu, bale? Puskatuko dugu gasna. Hau erabiltzen alda hauz gasna edo gehi gasna, nahi duzuena. Hauz gasna pixka bat sartuko diot, zapore gehiago emateko. Tomatia, albaka eta hauz gasna arraz ongi moldatzen dire elkarrekin. Arraz goxoa da. Kombinazioan. Okay? Lodi xamar moztuko dugu tomate zerrak. Eta jarriko dugu gainetik.
Eta pikin bat botako dugu. Eta berriz ere erran bezala labera sartuko dugu, bai? Eta orain egin behar dugu, jarriko dugu, 125 mililitro ozpin balsamikoa, bai? Eta behar dugu azukria, eta karamelo bat egingo dugu, loditzeko, hau gaitzeko, bai? Orain suan paratuko dugu. Eta jarabe bezala egingo dugu. Hementxe prestatu dugu bat individuala ere, eta orain egin duguna karameloa, moderaren karameloa egin duguna gainetik botako dugu. Eta albaka hostoak ere, pixkat postukatuta. Listo. Hemen dugu labean erretako tomateak, tipula eta gasnarekin. Ikusten duzuen bezala, beroa jaten alduguna, edo epela, edo lehendabiziko platera bezala, edo baita ere bufet batean. Zuk aukeratu. Labean erretako tomate, tipula eta gasnaren ensalada beroa. Osagaiak: tarteko tipula bat, 700 gramo tomate, 200 gramo gasna xamur, ardi hauntz edo behiarena. Gatza, piper beltza, 125 mililitro ozpin balsamikoa, kolara txokada bat azukre, 3 albaka hosto.